Gabonak kate joka ditugu eta edo kaleak argi jantzita daudenez, eta denda janarik gainezka, gabonetan gaudela esan dezakegu jadanik. Gabonetan produktu desberdinetako kontsumoak gora egiten du nabarmen. Honen inguruan, galdetuko diogu telefonoz bestalde dugun gonbidatuari, Patxi Monterori, baina baita beste hainbat gairen inguruan. Esan bezala, Patxi Montero nekazaritza ekologikoaren Euskadiko Federazioko teknikaria dugu, eta lehenik eta behin eskarak eman behar dizkiogu gure deiari erantzuteagatik. Gabon Patxi eta mila esker gurekin izateagatik. Gabon Maria eta eskarak zuei. Datorren larun batean, esan bezala gabonak gainean ditugunean, zuen federazioak antolatuta jardunaldiak egingo dira Donostian, hain zuzen ere elikagaien kalitateaz eta nekazaritza ekologikoaz hitz egiteko. Ez aidazu, jardunaldia gabonen atarian egitea, kasualitate dutxea izan da, ala ez? Hombre, zerikusi bat izan dezake, baina ez dugu horregatik egin. Arrazoia ez da izan gabonak dira, eta beraz jardunaldi bat egin behar dugu. Tokatu da, ala suertatu da, eta bai lagundu du fetxa hauetan egiteko erabaki hartzerakoan, bai lagundu du pentsatzen, behar da, justu horregatik gabona direlako eta konsumoaren inguruko eztabaida pizten den garaia delako, behar da egokia, tenor egoki izan ditekela alako zerbait egiteko, ez da, egotemutan ez da horregatik bakarrik. Gabonetan azoka bereziak egiten dira, gabonetako azoka herrietan, adibidez Santo Tomas azoka ezaguna eta Santo Tomas azoketan eta baita gabonetako beste azoka batzutan parte hartu behar dugu Donostian izango gara aurten nekazaritza ekologikoan, ari garen biolur elkarte azken zinean Gipuzkoan 30 metroko estambar jarriko du, Bilbon ere izango dira, Lekeition ere izango dira, Arrasaten ere izango dira gure ordezkaritzak, eta behar da horrekin lotuta, eta baita ere ponenteen aldetik tokatu delako egokia zela, eta garaiak ere ematen duelako aitzakia konsumoa hitz egiteko, eta baita ere eskandalo alimentario ez betetako edo protagonismo handi izan duten urtean izan delako eta urte horren barruan egin nahi delako, azken finean ingrediente edo situazio asko sartu dira kokteleran, eta atera da baintzin behar dugu, eta gabonen atarian, aitzaten dugu edo momentu egoki izan daitekena. Eta, Orlando Orokorrean izan da, zertaz izan duzue jardunaldi hauetan? Azken finean guk nahi genuen nazan hausnarketa bat egiteko konbitea zabaltzea, ezta? Hau da, elikagaietaz batez ere aurten urtean zentratu behar dugu, perspektiba bat hartzeko. Aurten izan ditugu, eskandalo bat baino gehiago elikadurarekin lotuta. Bata bestearen Dioksinea izan da sonatuena, azetik beste batzuk etorri dira, Mexiko kalkulaena, eta horrentela gutxi nitrosaminak maila izugarrean aurkitu dituztela saltzitxoietan eta datuetan, eta beste batzuk ez da, asko hitz egin da, gai horri buruz esan bezako. Eta horren inguruan guk gure alea, gure jarri nahi genuen eztabaida horretan ez da, eta guk jarri esan dugun alea da, hausnarketarako konbite bat luzatzea. Azoka ekologikoaren garaian, edo nekazaritza ekologikoaren azoka monografikoen garaian hori uda partean izaten da sasoi hori, saiatu gara mezu hori zabaltzen. Eta uste dut komunikabidetan eta orokorrean gizartean desente zabaldu dela eta osartu dela mezu hori, ezta? Hola, badu dela alternatiba batzuk, eta sortu diren eskandulo horiek produkzio modu baten eragin zuzena direla, eta kontua dela gauza beste modu baten egitea eta beste modu batera baloratzea, ezta? Bien, orain gatozen autorketa zein da, izango litzateke, elikagai bat daukagu. Gertatu diren eskandaloengatik, orain jendearen artean, iritzi publikoan ikuste dut, badagoela lako sensibilitate bat, jaten dugunarekiko, ezta, galderatik hori zerraioa jaten dugu. Elikagaiak beraz, kalitate zor nahi dugu, baina zer da kalitatea. Kalitatea neurtzeko modu asko daude. Kalitate ofiziala da, itxuraren araberakoa, hau da, zen neurri daukaten, handiak izan daitezela, eta gainera pieza guztiak berritxuak, eta gainera brillanteak izan daitezela, eta azalean markarik ez, eta barruan usteldurarik ez, eta alakoak ez da, zendean parametro fizikoak. Baina guk uste dugu badudela beste parametro batzuk. Eta azken zinean, guk jaten badugu da, gure gorputza biziri mantentzeko, gure gorputzari indarrak kaloriak emateko, baina ez kaloriak bakarrik, kaloria hutsa bakarrik,
baizik eta kalitatezko kaloriak bizitzen lagunduko diguten eta indarra emango diguten kaloriak edo alimentuak edo elikagaiak, eta behar bada rollo bada guztia, esaten ari naizena guztia, baina azken zinean guk nahi duguna da, bai baina jarri, begira, kalitatea ulertzeko modu asko daude. Eta kontatuko ditugu gehienak. Badago horretan lan egin duen eta investigatu duen jende bat, eta jende hori ekarriko dugu. Eta baita ere, hori alde batetik, eta oso gauza kuriosoak kontatuko ditugu, ze zientziaren azkenengo zeatan, urratsetan, sortzen ari da korriente bat, edo ja demostrazio zientifiko batzu sortzen ari dira, demostratzen dutenak edo probatu dezaketenak, edo gaurtu nahi baduzu, elikagai baten vitalidadea. Hau da, elikagai batek bizia jaten duenari bizia emateko duen gaitasuna, edo beste modu bat erazkikeruta ber ondo ulertzen da. Guk esaten dugu beti elikagaiak, azken zinean, letxuga bat nahi duzu, edo zakar bat, edo filte bat, berditik. Bizirik dagoela. Hala, edo bizirik egondako materia bat jaten ari zara. Horren dela gutxi arte, bizirik egonden materia bat. Eta beren bizi hori barruan daraman. Hala bait. Eta zuk hori jaten duzu. Beraz barruan daraman bizi hori zuari zara jaten. Behar bada gauza komplikatu gara ezikatzen, baina ezakit nola egin. Baina erreza da ulertzeko. Pontzen nahi. Baina, orain artean gure intuizio bat, intuizio bat baino gehiago gure konbentzimendu bat, baina zegoen frogan zientifiko diko. Beraz, jaten dugun elikagai horrek, intzuzen ere, ezakitesan, izka erabili kalitatezkoa bintzat, osasuntzua izan behar duela. Hori baino gehiago da. Osasuntzua bai, baina hori baino, hori baino gehiago izango lirateke. Osasuntzua bai, oda, garbia, gozoirik gabekoa, residuorik gabekoa, eta zuri kalterik emango zizuna. Baina ez da hori bakarrik, zuri kalterik ez ematea, hori baino gehiago da. Zuri gainera indarra aportatzea. Eta hori nola neurtzen da, esantzen duena, ari dira, teknika analitiko zientifiko batzuk lantzen orain, eta jende hori ekarriko dugu, horietako batzuk esplikatzeko. Eta argazkietan ikusten da, eta aluzinantea da. Beraz, zakite, nazioartean ezagun adizuak etorriko dira, jartzen aldi dira? Ez hainbeste nazioartean, gure posibilidadeak ez dira hainbeste dagoen, baina bai Espainia mailakoak. Saiatu gara, jaurnaldi honen lehenbiziko helburua izan da, guretzat interesgarria izango zen jaurnaldi bat antolatzea. Ez da jendeari kontatzea guk zer uste dugun, ez horixe, baizik eta guretzat, ontan ari garen ontzat, ikasteko ekarri ditugu Espainia mailan punta-puntan arlo hauetan zabiltzan investigadoreak. Horaz errekan nahi, igandeko egunkarietan ez dakit horrelako titular boom bat edo ikusiko dugula, edo ez dakit hauek euren emaitzak bazaltzera baldin badatoz, horrela titular espektakularen bat edo ikusiko dugu, ala ez? Hombre, segun, hori dago kazetariok honekiko izango dugun interesaren arabera, ezta? Ara joaten badira, eta izugarria dela uste badute, eta gainera erredaktore buruak usten badi alako titular bat jartzen, eta bi paginako erreportai bat egiten, behar bada, ezta? Edo behar bada laburretako aipamentxo bat bezerik ez izango, edo akaso agertu ere ez egingo. Ez, galdetu nahi dizun, baizalde horietan, ez dakit, errela konklusio edo emaitza garrantzitsuren bat aterako te den. Ez derrigorrez. Ez da forio zientifiko bat ekarri behar duguna. Hau da, ez da zientifikoak ona etorriko direla, bere azkenengo emaitza plazaratzera, bakarrik dira, hortan lanean diharduten zientzilari eta teknikoak, beraien lana kontatuko dutenak. Eta guretzat bai izango da berria. Behar bada hori baino lehenago plazaratuta izango dute bezezen bailekutan, baina guretzat behintzat berri izango da bai. Aizu patxi, elikagai ekologikoak kontsumitzen edo jaten dituzuenok, beti ari zarete tentatzen ez alduten jaten duzuen hori ona ote den, edo ez? Badago kezka bat, bai. Azken finean, produktu ekologikoak jaten dugunok edo aukera hori egiten dugunok zerbaitegatik egiten dugu, ez dugu japritzen egiten, ez da, jaten dugu, ardura bat dugulako, jaten dugun horrekiko gauza, osasuntzua jan nahi ditugulako, guri osasuna arlozatuko dizkiguten gauzak eta beraz, kutsatuta ez daudenak, kontaminatuta ez daudenak, eta gainera,
lehen aipatu dugun italiadi hori aportatuko dizkiguten, ez da? Hombre, ez gara, nola zango dezugu, hobe antzia berekin, ez da? Baina bai, nik uste kezka bat badagoela. Bueno, Gabona datoz, esan dugun bezala hasieran, eta egun horietan jakin kontsumoak gora egiten du, nabarmen, nahi duzu 3 arrazoi, elikagai ekologikoak erosteko egun horietan. Dios mío. 3 arrazoi. Edo bi? Edo bat, abezen bat okurritzen zaizkidan. Hombre, egun horietan nik uste lehen biziko guza ekologikoena bere zentzurik zabalenean ulertuta izango izateke hainbestez konsumitzen, halako tontoneriarik ez egitea. Gure gorputz fizikorako, zazken zinean gero betekalak eta biotzarrea datoz, eta gure poltsikorako, eta baita ere ekologia dana da, eta nekazaritza ekologikoaren oinarrietako bada sostenibilitatea izan dezagun eta beraz hori egun horietan egiten den despilfarroa ez da inondik inora sostenibilea. Lehenengo arrazoia hori, halako barbaridadeek ez egitea eta normal jarraitzea. Eta beste arrazoia, kalitatezko gauza goxoak edo bereziak ezan nahi badira eta benetan gusto berezia dutenak eta benetan nutritiboak eta bar, hau nik ez dut ezaten, hori izerre mostratuta dago ez da. Nekazaritza ekologikoko produktuen kalitate nutritiboa beti altuagoa da, ez da asko zobea da, normalean. Biokurrutu zezkitek. Horrekin nahikoa, ja. Eta hirugarrena, hemengo bidela. Eta produktu konsumo lokala gustatu behar dela. Kanpoko gauzak erosten baditugu, ari gara jateko ematen, eta Tailandiako edo Kontxintxinako nekazioa baina hemengo baserria defendatu nahi badugu, eta hemen baserria gondari, eta hemengo baserretarrek bizitzen jarraitzeko aukera izan dezaten, hemengo produktu erosi behar dugu, eta gaina bertakoa beti da, hemen oso produktu gana egiten da. Nahiz ekologikoa izan, hori esan da gauzen. Hori da, hor, 3 arrazoi, bestalde nola jakin dezake erosleak aurrean duen frutu edo barazki hori ekologikoa dela, etiketa bat agertzen delako edo... Beira, ekologikoa modan dagoela ez dut orain deskubrituko, dakizue, frutan nolakipera, ez dago esan beharrik. Orain dana da naturala, dana da ekologikoa, dana da garbia. Zer pasatu zaigu, behin baino gehiagotan, pasatu zaigu, erozinek esaten duela, bai, hau ekologikoa. Bai, nik ez dut ez erabiltzen, baina, karo, zer pasatu zuna, hor ziatzen behar duzu. Hori ja norberaren ardua izango da, ziatzen den, horren ziatzen. Orduan, garantia galdetzen badiazu, ninti emango izkizu, bata, produzitzen duena, baserritara, edo lortzen duzun lekuak ezagutzea, zure ezaguna izatea, gertuko izatea, hori da zinean garantiarik ondiena, jakitea nola produzitzen duen, eta gero, garantia esan dezagun orokorraz, ezin dugu pretenditu gana ezagutzea, eta hori gehiak izango izaten gara da, baina badago etiketa bat, eta nekazaritza ekologikoaren etiketa, eta hori da zinean garantia ofiziala, produktu bat normatiba baten arabera produzitu dena. Eta etiketa horretan zer jartzen du, janari ekologikoa? Bai, jarri ez dakit nola esplikatu errati batetan, nola den etiketa hori ez da, gu saiatzen ari gara hori ezagutzen ematen. Badauka eguzki bat, badauka ilargi bat, eta badauka baita ere zelai bat, eta da hori, urdin, eta berdea, eta marroia, ez da kolore hori edautza, eta hola, luzeska, eta jartzen du, nekazaritza ekologikoa, agrikultura ekologika. Pero produktua seguretan nundi datorren jarriko du Zerria komunidade autonomako izan zaintzen da, o kontrolatzen da, jarriko du Navarra, jarriko du Euskadi, jarriko du Katalunia, hori aldatzen da. Janari ekologikoa zitze egitean askotan fruituak eta barazkiak sartzen dizkigu burura, baina jaki ekologikoen familia handiagoa bada, ez da? Hombre, tanetik dago, da, berdina, azken handia, elikagai guztiak edozein, baina beste produzio sistema hor jarraitu dutenak. Gaur egun hemen Euskadien produzitzen direnak, barazki eta fruitetaz aparte hori dira orokorrenak, baina barazki konservazioa egiten dira, gazta egiten da, ogia egiten da, mermeladak egiten dira, esnea egiten da, eta haragia egiten da. Eta zakolian ere hasi dira batzu. Zakolia ez bastatu, zagardoa. Eta zaila da, zare batzuk eta dagoeneko antolatuta badaude, baina zaila da, ez dakitza, janari ekologiko horien aldeko apustu egiten duzuenok, nolabait zuen aldetik asko jarri behar duzuen zuen olio alde batetik ekartzen duzuelako, zagardoa bestetik,
Ez da zaila izango da, erosketak egitea? Ez, baina bai aldatu behar da erosketak egiteko modua. Azken finean, ohitura aldaketa bada. Eta ez da, behin sartuta zaudenean, ez da bat ere gustatzen. Guk bultzatzen duguna da, zuzeneko harremana, ezta? Inguruan dituzun produktuekin, gestionatzea, eta harreman horretan lortzea, zu behar duzun ogia, zu behar dituzun barazkia, frutak, eta gero, kanpotik egarri beharrien produktuetarako, esan dezagun olioa, esan dezagun ardoa, esan dezagun laranjak nahi baduzu, badaude kanalak. Behar bada, pretenditzen badugu, etxetik zapatia jarri, eta hor zure etxepeko dena norkituko dituzela, behar bada ez da. Beste, baina, enzinean, gauza bat baloratzen dugunean, ez da bat ere kostatzen, metro batzuk ibiltzea, edo itura batzuk aldatzea, baina behin aldatu ezkero, eta benetan nahi duenak, aukera badauka. Eta hortarako guk laguntzen ditugu, ematen dizkigu orientazioak, ona ditzen duten egeta, esan ez, nun eta nola lortu dezaten. Eta ja, bukatzeko gai honekin, janari ekologikoen aldeko apustu egiten duzuenok, ez dakit gehienok, vegetarianoak zarete, ala ez. Honek idarrigorez ez bakar esan diguzu, lehen ere, hain zuzen ere, okela ekologikoa bezeko aukera badagoela, bera suposatzen du guztiok ez zaretela izango. Geba, lau bitarra besterik ez, edo artean bat nahi ez da. Baina ez gutxi gara. Normalean gehienek dieta normal bat jarraitzen dute. Gehienek, bakarrik jatorria, garbi eta osasuntzu jar nahi dutelako, jatorria aldatzea, ez da beste prozentzia psikologiko izatea. Bai dagoena da, behar bada, errespetu handiago bat. Aragirik edo hori jaten ez dutenekiko, eta, estan dezagun mentalidade irekiago bat badago. Eta baita ere gehiago jaten da, eta baliatuago, eta baina ez da rigorez. Minutuak aurrera doaz eta beste gaire matere ikutu behar dugu. Zapatuan egin diren jardunaldi horietan lurra izeneko aldizkaria ere aurkeztuko duzue, lehen biolur izeneko aldizkaria ateratzen zenuten, eta orain berriz lurra izenez bataiatu duzue. Zein desberdintasun daude biolur eta lurraren artean? Biolur da Gipuzkoako elkartea. Eta biolurrek egiten zuen bere boletintxo bat, lehen bere bazkitentzako, barruan elkarterik egiten diren gauzak transmititzeko, eta baita ere, nekazaritza ekologikoaren mezua nahi bada, edo zabaltzeko ez da, eta zabaltzen genuen aldenan bete. Baina Gipuzkoatik egiten zen eta Gipuzkoarako prinzipio. Baina azkenengo bi urteetan ja hasita geunden, Euskadi mailan montatuta daukagun federazioak indarra handiago hartuz joan da, eta hasita geunden ja biolur aldizkari hori nahi zan Gipuzkoan egin, Euskadi osoko gaiak hartzen, eta Euskadi osora banatzen poliki eta orain ja definitiboki egin duguna da aldizkariaren ardura. Federazioak hartu du, Euskadiko federazioak, eta beraz, ikusten genuen aldaketarako momentua zira, pare bat urte ideia horrekin, eta orduan egin dugu formatu haunditu, orrialde kopuruare haunditu, gai kopuruare haunditu, eta nola editorea bera ere aldatu egiten den, lehen Gipuzkoan eta Oin Euskadi, izena ere aldatu diogu ikusteko garbi, beste gauza da. Berdina nahi baduzu, baina aldi berean beste gauza bat, etapa berri bat da, horregatik aldaketa. Eta zentzu da zuzenduta dago, janari ekologikoak ekoizten edo jaten dituztenei, edo... Denei, oso irekia da, saiatu gara produktu ireki bat egiten, hau da, lehenbizi izango ditu elkarteetako bazkidei zuzendutako barne berriak esan dezagun, gauza txikiak elkarteetakoak, baina baita ere izango ditu gai erokorrak gauza edo gai hauekiko interesa edo kezka duen edozinentzat, iragargarri izan dadin eta informazio edo zerbait aportatu diezaion, ez bakarrik barroko gauzak. Hau da, esan dezagun ulertzeko da, boletin baten eta aldizkari baten arteko zerbait. Badauka boletin baten parte batzuk badauzka, barruko berriak eta beste batzuk orokorragoa edozeinak hartu alizan dizan. Orain arte gabonak eta larun bateko jardunaldiak aipatu ditugu, baina bada beste data garrantzitsu bat, Santa Mas eguna eta jakin egun horretan hainbat izango dira euren produktuak baserritik kalera eramango dituzten baserritarrak. Horrelako eskaparateak, badura barik garrantzitsua dira, baina gero urtean zehar patxi kasurik egiten aldiegu modu batera edo bestera ekoizten duten baserritarrei. Nik uste, gero eta gehiago.
Gero eta gehiago, eta hori, azokietan ibiltzea, orain dela 6 urte ja 5 urte gertatu hasi ginen, eta, lehen dizela postu bat izan zen, eta urtetik urtera nabaritzen ari garena da, jendea gero eta gehiago urbiltzen ala azoka horietara, eta ez bakarrik urbildu, salmentak ere gero eta handiagoa dira azoka horietan. Jendea benetan etortzen da, aurten batez ere izugarri izan da, etortzen da, ara galdetzera, josten gaituzte galderekin erabat, eta erostera, eramaten duten dana. Beraz, jendea interesatu dira hor. Bai, eta urtetik urtero igora joa. Eta aukera hauek, adibidez, Santo Tomas egunean egotea, edo ordizin ere egoten gara, edo alako beste, naiz eta gure azoka izan, azoka ekologiko monografikoa izan, baina, antolatzen diren beste azoka ezagunetan parte hartze horrek, aukera ematen digu beste herri batzutan ere egoteko, eta interesa duenak ere gurekin kontaktu bat izateko. Ez da horretik, Donostin orain artean, ez da izan inoiz, eta azoka ekologikorik, aukera bat izan dugu, Santo Tomas egunean parte hartzeko, konpitea luzatu digutelako, eta gure izan da, perfecto, zorrela Donostiako jendeak hainbeste ditzen digutenak, eta hainbeste eskatzen digutenak, aberramendik naiz egiten duzen zerbait, ez da izango azoka ekologiko monografiko bat nahi bada, baina, zikera lehenbiziko urratz bada, interesa duenak aror bildu dadin eta anegongo gara eta. Anegongo zarete, beraz, hortze esan duzu, Santa Batetan, Donostian izango zarete, eta, Donostiar guztiek edo ona eubiltzen direnek, bertatik ezagutuko aukera izango dute zuen elikagai ekologikoak. Hori da, egun osoan izango gara eta konstituzio plana. Oso, no. Patxi da, besterik ez, mila esker, eman dizkiguzun bazalpen hauek guztiengatik, eta sorte hon, jardunaldi horietan, ikusiko dugu, zein titular ateratzen den igandetako egunkarietan. Guk ere revizio egingo dugu. Lehen bizit, saiatu gara esan dugu, guretzat interesgarri izango den jardunaldi bat burutzen. Beraz, guretzat interesgarria baldin bada, gai interesgarria jorratu behar badira, pentsatzen dugu jendearen oro ere ari interesgarriagoak izango direla, ez da, segunetan gabiltza, eta behar badaia nahiko landuta gaude. Esaten duzun bezala, jendeak galderazko egiten dizkizue, eta horrek izan nahi du interesa badagoela. Gauz bat esango dizut, adibidez, zabaldu dugu lista bat bazkarirako erreserbak egiteko, eta ona jendea deikari da leku guztienatik, beraz, badakigu jende barbagoa da, eta interes bat somatzen daia. Horrelako ideak jatetxe ekologikoak edo zabaldu beharko da. Patxi, hori da? Niko badago bat. Bai, lehenbizikoa. Donostian badago bat, ez da ekologikoa, makrobiotikoa, baina ematen duten genero ekologikoa. Oso ondo. Eraz? Patxi, nik eragoa gustatzen zaizu, ez da? Izugarri. Hau ere neko ekologikoa dela esan dezakegu. Seguro baiet. Berarekin usten zaituztek entzule hori, eta Patxi zuri, agur beste bat arte. Agur. Agur. Bai.